zer igaroko gara. Izan bat, egin bat, da pintxiko. Nondik goazen, eingo dugu bueltatxu bet, danok ibiltzen. Gero, behin, elmugara altzen garenien, emongo dugu, hasiko da, kane pollo, ez dakit zaten da euskatu. Basata, baina, gaur. Ya, pero como nos movamos más, así ya no ya bi prest eta badoa hiru! Venga, venga! Aupa bila gurea! Voy a responder yo.